Ni izatez Larraulkoa naiz, jaio eta Larraulen bizitu nintzen, zen ere familia hangoa da. Gu baserri baten jaio ginen, baserri baten bizi ginen, 4 anai arreba gara, 3 neska eta mutil bat. Eta gaur egun baserria oraindik baserria dago, eta nire anaia baserritik bizi da, behiak dauzka, esnetako behiak, eta bere bizitza, eta bere ume eta bere emaztekin baserritik egiten du. Eta, da leku bat, non familia biltzen geana, eta, ez nahi hainen maiz, oso okupatuta bizi gea mundu guztia, eta aste bukerak izaten dira pixkat, lasaitzeko, gauzak ez ditugunean, baina, bai, nire umei eta asko gustatzen zaie baserrera joan, da lehengusuekin topatu, eta izebak, eta osabak, eta txonak, eta euskararen zaletasuna, ohituren zaletasuna. Larraulen kasuan, gure familiak nire anaia ere alkate izan da bertakoa, baina generazioz atzea pasatzen badegu, aita, osabak, beti udaletxetik, orduan egia esan ebai desberdina zan, herri txiki bat zan, eta udaletxetik dena pasatzen zian, alkate moduan, zinegotzi moduan, denak poliki-poliki pasatzen zian, ez politika egiteko, baizik herriaren interesak, herria zaintzeko eta herria gobernatzeko, ez? Ez zion alako zaletasun politikoa gaur egungo horrekin ezin da nik uste alderatu, ez? Desberdina dira, baina bai nire etxean, nire osaba eta udaletxetik pasatako jendia da, ez? Baina tokatu ite zitzaielako batai eta besteai, herriaren alde lan egitea, ez? Ondo, niretzako oso urte onak izan zian Bilabonan bizitu izan ditunak. Bai, ze dantza, katekizizia jote ginean, solfeoa, gauz pila bat egiten ginen. Egia zen, oso ikastola, nahiko zorrotza zen, nik uste ondo erakuste zuen ikastola zen, zorrotza hori bai, eta, urte honak izan zian, auzoko urteak, elkarrekin, ez dakit, herri handi baten, hiri baten bizi naizenez, gaurko umek eta ezan orduan bezala, ez? Orduan, edade desberdinetako guztiek elkarrekin jolasten gendun, denak auzuan elkarrekin egote ginen, ez un importa, edade bat edo beste handi guazarragoak txikike beti zarren segidan, bai, ondo, gustora. Orduan hazen itzan, bai, pasoa orduan eman nuen, ez? Guatzen naiz, zinegotzi tarako, komentatu zaiten, orduan momentu horretan alderdia agintarizianak edo herri mailan, konkretoki, Xabi Zabala urte asko zeraman zinegotzi, desne jolistak egin behar ditut, eta behar dut jendea, eta jende gazte betikoa, urtez urte errepikatzen dena da, ez? Eta egin, nik arrega nago, eta, garri ez azkena, eta, azkena ez, azkena horrena, bigarren, eta, hola, bigarren, eta, zinegotzi izan itzan, hortikan hasi, eta, amaiererik ez. Bai, onak asko, ez, onak asko, bakarrik, hain azkar pasatzen da dena, ez, zaude sartuta ez dizula disfrutatzeko momenturik ez dizula izaten, ez. Egia da, nik beti izaten dut, ez, momenturik onena beti izaten da izendatzen zaituen eguna. Zeia urrungo gunetik aurrea arazo guztik mai gainean dituzu. Nik aitortu behar den niri alkatea izendatu ninuten momentu onena ere etzala izan. Ze iskamila asko izan genituen plenuan, baina asko. Ze, ilegalizatuta zeon garai hartan Euskal Herritarrak, orduan, garai hartan ez dakiz, emeste izen desberdinekin ezagutu ditugu, baina ezkerra abertzalea ilegalizatuta zegoen, ez? Orduan, gainerako guztik zinegotzi gehiago genitun tokatzen zitzaizkiguna baino, ez? Gure kasuan, 2 gehiago genitun. Hala ere gehiengo absolutua atera genuen, 10 zinegotzi, 10 zinegotzi, 10 zinegotzi gukatera genitun, egia da 2 soberan zaudela, baina hala ere 8ekin gehiengo absolutua gurea zen, ez? Baina, lehenengo aldia zen, EAJak eta kasu urtan elkarrekin joan ginen, alkatetza geneukala, ez? Eta oso iskamilatua izan zen. Oso iskamilatua izan zen, nire izendapena, ez? Are gehiago, makila, ez? Izaten den makila, bata bestiai pasatzen dian makila, alkate bate bestia, ez? Batziaten ez dara pasa.
zitzaien iruditu pasa bat zitzaidanik, baina berriro diot, egia da, nik aitortzen dut, bi soberan genitula, baina 8 gehiengo absolutua zanez, jarraitzen zuen gehiengo absolutua izaten, bi horiek kenduta. Baina, bueno, zaratatxua izan zen, eta gero, gauza bere lekura juten dira, ez? Ez dut esango, arazo gehiagi eukin ditu nik hortik aurrea, bai, tarteka, bai, izaten zian, ez? Baina, egoerak hori bultzatzen zune, bai, ez? Baina, egoera zaratatxua zen, etortzen dut, eta, zitzaien iruditu pasa behartziatenik, baina nik pasa nion, noski baietz. Behi tokatzen zitzaiolako. Nik feministatzat ulertzen baldin badut gizonen eta emakumeen eskubide berdinak defendatzea, dala definizioa feministena bat nator. Gero feminismoa nola erabiltzen dan edo nola aldarrikapena nola egiten dian, behar bada ez nago guztietan ados, ez? Zer radikalizatzen dianien gauzak ez zizkit nahi bate gustatzen. Baina gizonen eta emakumeen berdintasun, eskubide berdintasuna defendatzea hori feminismoa definituta horrela dago, eta horren aldekoa naiz. Nik ez dut izan inoiz arazorik, emakume izateagatik. Nik beti zailagoa izan dezula ez dut nabaritu. Egia esan, ez dut inoiz nabaritu. Ez dut nabaritu, eta arrazoia da nire aurrekoek lan egin dutelako gu hor egoteko. Nik nire aurretik, nire alderdia, nire aurretik egondianak lan asko egin dute. Benetan gizonak eta emakumek berdinak izatea, ez? Eta eskubide berdinak eduki ditzagun. Eta ni badaki, eta hemen hasi ginean, lehenengo legebiltzar honetan 4 emakume besterik ez zauden. Pentsa guain, 41 jungea. Pentsa zenbat aldatutan gehiengoa gea, gizonekin konparatzen bagea. Baina nik ez dut izan arazori, nik esan ziatenean listatan junbertzea, bigarren alkatetzarako, beti aukidete erreztasuna, eta nire taldean egon dira gizonak eta emakumezkoak, eta inorrekin ez dut arazorik izan, inoiz. Baina ni gaur atrebitzen naiz esatea, gu politikan, momentuz, politikan, ez daude desberdintasunak. Nik ez esango desberdintasunik ez daudenik gizon eta emakumea badaudelako lan berdina egiteagatikan soldata gutxigo jaso, ordu gehiago, lan prekarioagoa, bai, hala da. Baina politikan privilegiatu batzuk. Eta hori, aitortu behar da? Ni beti saiatu naiz akordiotara iristen, eta egia da, nirekin harremanetan egon dianak beti zate eta zurekin erresa da akordiota iristea, hobeintzat ez balin bada akordik bukatu dezagun, ez gaitezen ibili hemen ikamikaka, bueltaka, ez balin badeu akordio batera iritsi behar, ez hobena da, hasieratik gauzak dian bezala, dian bezala kontatzea, zentzu horretan, nik gustatzaizkit gauzak txuria dana txuria eta beltza dana beltza. Ez tartekuak eta ibilitatzea eta bueltaka bazarran hastu, hori ez gehi gustatzen, ez? Eta aldana denbora gutxi egin, ez? Inberdana egin eta aurrea, ez? Beste gauza batera, ez? Joseba Egibarrek deitu zian, eta egun baten esan zian nahizu, zure izena dabil presidentetzarako, eta nik nola? Gelditu nintzen nola, baina, eta bai, zike prestatzen joan. Orduan, nik beldurtutan egon, esan behar balimet, guztiz beldurtutan egon, zenik legebiltzarleko presidentek ikusten ditun, han bereien mailan, ez, beste leku bat berezia izaten dute, eta nik ikusten dituen ez zen, zen marroia izan behar duen hori, ez, pintzatzen nuen. Eta, hauteskundak irabazi genituen, eta, nire izena aurkeztu zen legebiltzarrean, eta nire taldea bozkatu ninduen, eta, legebiltzarreko presidenta. Legealdia, beste aktore berri batzu ditugu, talde berri badaukagu legebiltzarrean, lehen ez zegona, Elkarrekin Podemos, kasu honetan, maika legebiltzarkidekin sartu dira. Dago lehen ez zauden, lehengo legealdekin konparatuz, dago akordio bat, alderdi jeltzalea eta alderdi sozialistaren artean. Hori ere berria da, ez? Aurrekoekin konparatzen badugu. Badaude halako desberdintasun batzuk. Bien artean ez dago gehiengoa. Aurreko legealdian
Eusko Abertzaleak kasu honetan dela gobernua sostengatzen duen alderdiak ez zeukan ez dare gehiengo absolutua. Gehiengo absolutua ez daukazunean derrigortuta zaude akordioak egitea batzukin eta bestekin. Eta aurreko legealdian ere akordioak hasieran izan zian alako, iskamila batzuk eta ezin batzuk, baina hori normala da, legealdi hasieretan beti izaten da, bakoitza bere lekua topatu behar duelako. Orduan, bakoitza bere lekua topatzen duenean eta konfiantzak eta hasten dianean harremanak sortzen talde desberdinen artean, orduan hasten dira akordioak ere iristen, ez? Bueno, a ber, zango ez dut Ramonetaz, ez? Zenetzako, politikoki eta eminentzi bat zan, ez? Alako, nik uste ja, olako jende ja gutxi gelditzen dela, ez? Gutxi, honi lotuta, ez? Eta, Leizao lagoen dela gutxi hiltzaigu hemengo presidente izan dakoa, ez? Legebiltzartako presidente. Badao jende berezi bat, ez? Gerra jasan zuena, umek zian, garai hartan baino gerra jasan, errefusiatu, exiliatu kanpora, bueltatu, berriro osatzen hasi, ez? Berriro bere bizitza eta herri hau osatzen hasi, ez? Orduan, da, jende bat historia asko daukana, anekdota asko daukana, Ramonen kasuan bereziki, ez? Mundu oso zabala, jente oso intelektuala, asko dakitena, ez bakarrik Euskal Herrietez baizik eta munduko beste pasarten pila bat kontatzen zituen, ez? Orduan, zentzu horretan, zan oso jakintxua, ez? Beti zerbait kontakizun bat, anedota bat, honekin egon naiz, ni ezagutzen nun, halako egunetan egon nintzen, ez esango izut, ez? Holako jendea bat pena bat da, ez? Beti esatet, nik askotan esaten genion, Ramon, idatzi zazuz, ez? Zu bizitza honetan dakazu, gauza, pile bat kontatzeko, utzi guzu gutxi naiz, idatzi eta ez, astu ingo zaizkigu, ez? Baina, goin bera naia matxin gelditzen da Donostin, ez? Baita, ezaguna Tolosarrentzat, ez? Beti bere pintzelak eta bere kuadernotxoarekin, ez?